ba, oso ondo. Batez ere oso pozik eta kriston zama gainetik kendu dudanaren sentsazioarekin. Gutxiago pixatzen dut. <laughs> Astelenetik ona, bai. Ba, kontrol hori, ez, zure bizitzaren gain daukaten kontrol hori denbora guztian guztirako, nire nere bizitza eta baita nere alabaren bizitza, kontrolatu izan dutenaren sentsazioa iku dut, bai, lehenengo hiru urteetan, baina az, batez ere azken urte honetan, pf, eta hori gainetik entzea, baina, bueno, ba, ere sentitzen dut, etxeko lan asko dituela egiteko, ez, barnean. E, barnuko sentimendua kokatu, e, gertatu zaigun guztia asimilatu, zen ere ustez urte hau ez dela asimilaziorako urtea izan. osea, azkenean, izan da eutxi, oza, askotan aipatu dut hori, ez du eutsi eutxi gogor horren esan hain nere egin, ez? E, legedi espainolak edo bai, bai mentzen du e, ama izatea, baina gero ez du bai mentzen, batez ere, hiru urte betetzen dituztenean, e, egoera duin batekin jarraitzea izaten ama. Badirudi zero hiru bitartean izan zaitezkela ama eta hirutik aurrera ze gertatzen da. Batzutan, ez dakit justuago izango zen, ez debekatzea ama izatea eta listo ez, zero hiru ba bueno, badakigu zer den e, gu gara konstienten nun izango garen ama, eta dana ematen dugu ume hoiek zoriontsuak gaitik. ez dago modulorik edo ez dute nahi, ez? Iruinan tokia dago, Zabaian tokia dago, baina matasun moduloak bakarri daude Aranjuez eta Pikasen. amak diren kide guztiak hiru urte bete eta eta are gehiago dispertsatzen dituzte bakartuak, ez? Bat dago eh Teixeiron bakartua ama bat beste bat kalenten bakartua, beste bat, oza, da, iru urte bermatzea izute, elkarrekin hogeita lau orduak egotera, baina iru bete, urte betetzean, ala, hilabetean behin ikusi zaitezke, egia da, salbuespeneko egora bat izan dela izarretan ere, baina ikusi da, posible dela banak eta hori ez ematea. Ez? Etxe hauek existitzen dira, kritikatu itzazkegu ere, egoerak, baina posible da, hiru urtekin banaketa hori ez ematea. Zergaitik behartzen gaituzte, ez da aukera hori ematen instituzio maia, no edo zer dakit norren e, mailetan ez da konponbide bat ematen ari, ez? Motxila umen kasuan, dispersioaren kasuan, denek sufritzen dugu, baina umeek era berezi batean aurtzaroa lapurtzen ari zaieren lako, ez? Baina, egia da, neustez lanketa guztionek ume hauei kriston babesa eskaini diela, beraien tokia aurkitu dutela, ez? Be, e, igual norbera txikia sentitzen du bera dela bakarra, hau bizitzen ari dela eta hemen ikusi dute landu duten moduan ere ustez miresgarria izan dela, ez? Bideoklipa, e, e, pelikula eta beraiek isladatuak sentitzen dira hortan. Ostras, ni, ni bezala beste ume asko daude eta horrek ere boteretze prozesu batean sartzen dituzte umeak berak, ez? Ni hori izarrengan sentitzen dut, izarrek eskatzen dit mo, e, mot, umen pelikula ikustea, eta iruditzen zait, egon daiteken pelikulari gogorrena, ez? E, ni behintzat e, ikusi dut ez dakitzen bat aldiz, eta oraindik negarre egiten dut pelikularekin. Eta izarrek eskatu egiten dit, ama jarriko dira zu pelikula, ba, bera ere, bere burua hortan isladatua ikusten duelako. Iruitzen zait, seguraski gustatzen zaiela ere ikuste austra, hau da nere pelikula, ez? Hau da historia. Eta, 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 eta baldin bago telebistan zerbaiten gaitik izango da, ez? Emakumeak historia honetan ze paper duten, ez? No dugun, ez? Aintzale bezala, ze soporte lan egiten duten emakume guzti, amona eta diren guztiak, eta amak diren guztiak, eta bikote diren guztiak, ez? Hor ze zaintza papera eta amonak eraman karga aurte guzti honetan, bai izan da, uste dut hori ikusi dela, ez? Eta jende guztiak ere aitortzen duela, ez? E, amonaren... Pf, bai, eta gaina hori tokatu zaiola, berak ez du aukeratu, inongo ez zenide papera, ez du aukeratu, ez gero, ez, gertatu zenaren papera ez dare, eta horregon da, kaioa ematen, plataformaren babespean, plataformak ere kriston lana egindu, eta mona hor, ba, eusko jarlaritzara joaten, ez dakiz errekin ez, ba, batzutan, haundia geratu altza izun paper batean, ez? E, ff, medioekin hitz egitea, niri ere haundi geratzen zait, ba, pentsa adineko pertsona bati bere motxila eta bere zama dara ere bai, ez? Umen gaia jorratzea oso garrantzitsua den bezala, adineko pertsonena ere, ze, dara kide pila batek, bai aito namonak ikusi gabe urtetan, eta batzuk ja amak eta aitak ere bai, ez? Eta edo agurtu gabe e, hil eta agurtu gabe geratu diren kideen kasuak ba, oso larriak, ja, ez? E, oza, aitortza, bai, euki omen dut, ze ninen goen hor, e, alkoendazeko pixu horretan, kobriendo una plaza de violenzia de género. E, Madrileko komunidadetik ere aitortu zidaten, gutun bat eman zidaten, eta ez dakiz, aitortzen zutela, violentzia de genero, epaiketa ere, izarren egoraren, epaiketa ere bideratu dute por un juzgado de violentzia de genero, bale, badiru di, aitortza hori bai dagola, baina gero, oza, nere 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 Osa, nire erreparaziorako, nire prozesurako, nire osasunerako, nire boteretze Osa, guzti honek zerbait ekarri ez? Ba hori, izua, beldurra, ez? Deskonfiantza, ja ez zure bikotearekiko, ja iaiaz munduarekiko, ez? Ez badezu konfiatzen ume bat euki, e, eukitzeko aukeratu zuen pertsonaren gan, konfiatuko duzu, ja. Osa, e, ba hori, ja autoestima, ez? Erruduntasunak, zer gaitik nik aukera, ez? badirudi azkenean hortara behartzen gaitu zela ez erruduna zuzara, gaina inongo baliabiderik ez diatenean ematen, urtarriak ama bosteti, em, baino lehen ja, e, ni ez nuen somatzen hor inork egoerari, zuen pixu garrantzia ematen zionik, ez da balia bideak etzizki gutenik ematen, eta iruditzen zain niri bezala, seguraski emakume askori ez, esaten badugu emakume batek erlazio baten barruan, bera, ni ez nahi segura sentitzen e, erlazio honetan, ba, hori, evidentziak eman bar dituzula ez, no, pero te pega, pero te amenaza konke te matar, hombre, pues no, pero, pero ato, las que, ya hildak daudenei eh, galdetu barko genien, Claro, hilda daudenez, ezin diegu galdetu, ea mehatxua jaso zituzten edo ez, edo lehenengo aukeran, <totipos>